Bideo honetan geometria analitikoko ariketa bat egingo dugu. Ariketak dino. Idatz ezazu, era posible guztietan A eta B puntuetatik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Jakin behar duguna, da zuzen bat definitzeko, R zuzena definitzeko, behar dugula norabide vektore bat eta puntu bat. Kasu honetan, norabide vektore bezala, guk kalkulatuko dugu AB vektorea zein dan. AB vektorea erabiliko dugu norabide vektore bezala. Berak, vektore honek adieraziko duzku zuzenaren norabidea. Izan alda AB edo proportzionala den beste vektore bat. Orduan, AB kalkulatzeko egiten duguna da muturrak jatorria. Orduan, B posizio vektore ken A posizio vektorea. Eta izango litzateke B0 ken bat minus 0. Beraz, AB vektorea izango litzateke biken bat eta 0 gehi 0. Beraz, 0. Bat 0 izango litzateke gure norabide vektorea. Badaukagu ja orduen, bat 0. Eta puntu bezala erabili aldugu A edo B. Berdin da, A edo B. Nik erabiliko dudana izango da A. A da bat minus 0 puntu. Ados. Orduan hasiko gara. Zuzenaren forma guztiak hemen dagoz, kuadro honetan, Daukagu vektoriala, parametrikoa, jarraitua, puntu malda, implizitoa eta esplizitoa. Hasiko gara ekuazio vektorialekin. Ekuazio vektoriala, orduan, ekuazio vektorialak dino. Edozein, zuzenaren edozein puntu kalkulatu aldugula, puntu baten posizio vektorea gehi parametroa bider norabide vektorea. Orduan, egingo duguna, izango da ordezkatu. Orduan, xi hau da zuzenaren edozein puntu kalkulatuko dugu. Bat minus 0 gehi t bider norabide vektorea bat 0 bezala. Hori da ekuazio vektoriala. Ekuazio parametrikoa, izango litzateke garatzea aurrekoa. Orduan, lortuko dugu. Xentzako bat gehi t eta i berdin minus 0 gehi 0t. Hau izango litzateke parametrikoa. Konturatzen bagara, eta begiratzen badugu kuadroan, parametrikoa kalkulatzeko egiten duguna da xentzako puntuaren absisa gehi parametroa bider norabide vektorearen absisa. Hori da daukaguna, ez? Irentzako gauza bera. Fijatzen bagara, hemen daukaguna da A puntua, eta hemen daukaguna da parametroa biderkatuta norabide vektorearekin bat eta 0. Hemen erraz identifikatzen da puntu bat eta norabide vektorea. Orduan, hurrengoa izango litzateke ekuazio jarraitua. Ekuazio jarraitua, jarraitzen badugu garatzen, aurrekoa parametrikoak hartzen baduguz, izango litzateke t bakantzea eta berdintzea. Eta bihurtzea ekuazio bat. Orduen, t izango litzateke lehenengo ekuaziotik xken bat, eta bigarrenetik izango litzateke i gehi 0 zati 0. Berdinketa metodarekin, xken bat berdin i gehi 0 zati 0. Egin duguna da bihurtu ekuazio bat eta parametroa desagertu jaku. Orduan, hemen eukiko duguna izango da xken bat, hemen ez dekogun izanatzailea bat izango da. Orduan, hemen erraz identifikatzen dugu berriro ere zein dan norabide vektorea eta zein dan puntua. Formulara ikusten badugu da xken puntua, zati norabide vektorearen absisa eta ordenatuaken puntuaren ordenatua, zati norabide vektorearen ordenatua. Orduan, hortze erraz identifikatzeko bai. Ekuazio implizitua kalkulatzeko, hasiko gara ekuazio jarraitutik eta garatu ingo du. Orduan, 0 biderkatzen da xken bat, berdin i gehi 0. 0 xken 0, berdin i gehi 0, pasatzen dugu gai guztiak alde batera, eta orduan daukagu 0x ken i ken 6 berdin 0. Eta hau izango litzateke ekuazio implizitoa, gai guztiak alde batera itzita. Eta azkena izango litzateke ekuazio esplizitua. Ekuazio esplizituan i bakandu behar dugu. Orduan, i bakanduz, implizitatik hasita, hasiko izango litzateke
I berdin 3x ken 6. Eta hau izango litzateke esplizito. Eta hemen ikusten dugu malda eta jatorreko ordenatua. Malda, badakigu dela norabide vektorearen ordenatua zati absisa. Bai? Ordenatua izango litzateke 3 zati bat. Bai? Orduan ikusten dugu bai jarraituz bide guztia, ekuazio guztiak aterata edo bai aterata malda norabide vektoretik berdin emoten dagoela. Bai? Eta horrela ziurtatzen dugu, ondo egin aldugu neurri batean, ez?